Erosketak egitera joan, zuk lehenengo hitza euskaraz egitea eta saltzailearen aurpegia hau izatea, gustatuko litzaigukena baino gehiagotan gertatzen zaigu, ezta? Ezin dugu deustualde osoa matxintxura bidali, baina gutxienez, hilean behin, euskaraz hartatuko zaituen saltoki bat aurkeztuko dizugu. Gaurkoan, Elkartenet. Pues kaixo, Inigo eta Javi, gu gara Elkartenet hezkuntza elkarteko langileak. Jon Arrospide kalean gaude, Deustun, eta gure lana da berrebilpen eta software librea. Euskal Herriko ikastetxetan baja emandako ordenagailuak eta Osakidetzan baja emandako informatika materiala birgaitzen dugu eta hemengo familiei eskaintzen diegu edo mugarik gabeko ikasgelak proiektua, nazioarteko lankidetza proiektua garatzen dugu. Gure bezeroei bajan emandako berregoitako ordenagailuak eta monitoreak, saguak eskaintzen diegu. Bai Teknalian, bai Euskal Herriko hezkuntzan bajan emandako ordenagailuak ikasleekin birgaitzen ditugu, teknikarekin birgaitzen ditugu, luzatzeko bere bizitza zikloa, eta familiei, hemengo familiei eskaintzen diogu. Bai ordenagailuak, mahai gaineko ordenagailuak, portatilak, teklatu desberdinak, denetarik izango dozue. Hau dana gure ikasleak praktiketan, datorren ikasturtean, hau ikasgela izango da, berrerabilpena eta software librea nahi duten guztientzako elkargune izango da, baina ontxe mugarik gabeko ikasgelak proiektua garatzeko. Hau dana gaude prestatzen Kongoko Errepublika Demokratikora bidaltzeko, datorren astean prestatu behar dugu Marokorako, Mauritanearako eta Kameruneko materiala. Hau da mugarik gabeko ikasgelak proiektua. Tailerra, erakutsi gure tailerra, betu. Hau da tailerra eta biltegia. Lonja txiki batean hasi genuen proiektua, eta gaur egun hau da gure tailerra eta biltegia Afrikara bidaliko ditugulako 850 eramangarri, 400 mahai gaineko ordenagailuak, proiektoreak. Pasaden urtean bidali genituen 300 inprimagailu, Osakidetzako 300 inprimagailu. Eskerrik asko Josu, ikastetxek lagunduta, hau dana bidaliko dugu beste irakaslek eta ikaslek erabiltzeko. Eskerrik asko Euskal Herriko ikastetxeak. Proiektua bultzatzen, proiektua zabaltzen eta gure dendan salduko ditugun proiektuak erosiz. Honekin mantenduko dugu bai Afrikarako proiektua, bai Euskal Herriko proiektua. Egin alduzuen beste gauza oso garrantzitsu bat da proiektuari ahotsa ematea, jende gehienari heltzeko eta zenbat eta komunitate handiagoa sortzeko gaitasuna dugun, proiektua hobeago eta luzeago garatzeko aukera izango du. Gure lehenengo hitza gure bezero beti da kaixo edo egunon. Eta beraien erantzunen arabera, euskaraz egiten dugu. Guk egiten duguna da kaixorekin agurtu eta gero berak bere erantzunera moldatu. Euskaraz egiten badigu erantzuna, berarekin euskaraz jarrituko dugu hizketan, eta erderaz egiten baldin badigu, erderaz... lehenengo hitz euskaraz. Zuek ordenagailua aldatu behar duzunean, zer egiten duzu berria erosi edo ekonomia zirkularra inpaktu handia daukazuen proiektuan, eta gero Windows erabiltzen duzue edo software libreare ezagutzen duzue.